Beraz, Frantzian 350 km/h abiadura joaten dira trenak, eta Alemanian 180-250 bitarte. Askotzere mantxoago, baino beste zerbitzu desberdinak ematen. Bueno, beraiek garrantzia gehiago ematen diote zerbitzu hoiei abiadurari baino. Eta gure hori izan dira, eta hori da Euskadik egin duena. Zergatik, bueno, ikusten duzue, hemen zer gertatzen da, azken finean sortzen dira mugimenduak, ba, Parisen inguruan kasu honetan, izugarria dienak, eta Londresen inguruan ere kasu oso antzeko da. Fijatzen baldin mazteate, Belgika inguruan eta Alemania inguruan, hiriak sortzen dira hainbat lekutan, eta askotz ere banatuago dago lurraldea. Hori da gure adibidea. Zer ekarri dezake gainea abiadura handiko trenak Euskal Herriari edo nola pentsatu beharko genuke? Bueno, alde batetik pentsatu behar du barriko aldea. Hau da, gure herria nola lotu eta lehen osan duen bezala honek bakarrik ez du lotuko, baina honek lagunduko du. Eta Euskal Herriari behira barrutik hau ere kontutan hartu behar da. Maila hartanera, azken finean, gure herria handien arteko lotura bat ere suposatuko du. Azken finean, Gasteiz, Bilbo Donostien arteko loturak ere suposatuko ditugu, baina zori bakarrikan. Pasako beste aldea, Gabiarritza jungo gea edo Iruñera jungo gea. Maila hartanea. Eta baita ere, noski, kanpo kaldea begira. Madrid izan daiteke, edo Paris izan daiteke, edo Denaldakoa, edo Bordel izan daiteke, edo Bartzeluna izan daiteke. Eta horrek, kontutan izan behar dugu horrelako abiadura handiko trenek gero eta lotura gehiago sortzen dituztela eta jartzen dituztela aireportuekin. Eta horrela baitela aztertu behar dugu loiuren papela sistema guzti honetan. Ze argi dago barrukoa eta maila hartainekoa nahiko egokiak izan daitezke edo nahiko egoki pentsaitezkeu, baina Madrid edo Bartzelonaren kasu edo Bordelen kasua izan daiteke ba, alde batetik aukera, baina baita ere bueno, sortu ditzake alako arazotxo batzuk, pentsatuz, bueno, abian dana Madrid jungo dagoen, nola, bi orduta da jungo gean, xa jola zegu, bako izan hartu trena eta dano Madrid lanea. Bueno, hori izan daiteke mehatxu bat, baina baita ere izan daiteke aukera bat, ze agian, Madrilen kokatzen dan bat, ba, ez du, Euskadi nobeto bizitzen da, eta zergatik anez hemen kokatu eta hemen lan egin, nahiko hurbil nago handikan, bueno, aprobetsatu egin behar dugu guzti hori, mehatxu bat izan daiteke aprobetsa dezago. Baina kontutan izan da hor dagoela, eh? A velocidad de esas estaciones, francés. Sin embargo, Alemania lo que dice es, no, yo reparto. Abiadura handiko trenak egiten gaituena da, nolabait hurbildu eta aktibitate ekonomiko hori kokatzeko aukerak ematen dizkigu eta errazten dizkigu. Barrukaldea begira, bueno, badira esaten dutenak supermetro bat balitz bezala kontsideratu behar dela. Eta askoek esaten dute, bazan garaia. Hiriburu batetik bestera, ordu erditxo batean iritsiko naiz. Ze ondo, hiriburuan bizi naizena. Baina ezke gu ez geha, hiriburuan bizi Zumarragan entzaudete hiriburuan, eta ni Zumaian bizi naiz, eta ez nago hiriburuan. Beraz, oso ondo, hiriburuak oso ondo kokatuta dauzkagu, baina ez dugu astu behar leheno esan deuna. Hiriburuetan bizi ez direnak distribuzio kapilar bat deitzen zaiona, beste motata bateko loturak behar ditugu. Zergatik, abiadura handira iritsi beharko dugu, behar baldin badugu, baina agian, Zumarragatik behasain jakuteko ez dugu abiadura handiko trena behar. Beste trenean sartuko gara eta lasain da zertungo gara. Bani, Zumaiatik Donostira joateko, ba ez dugu abiadura handiko trenean behar. Beste trena kondo funtzionatze baldin badu, edo autobusa kondo funtzionatze baldin badu eta autopistatikan oso lasai eta eroso joango naiz. Beraz, ez dugu ahaztu behar, zein diren beharrak eta ze azpiegitura ditugun eta ondo banatu behar dut. Bueno, literaturak zer esaten digu. Ezken finean, 40 minutu baino motxago danean distantzia, minututan, ez dut kilometrotan esaten. Baldin badago zerbait, lotzen gaituena 40 minutu baino gutxiagotan, lanera joateko edo erosketak egiteko, ez zegoela inporta, eta mugituko behar da. Edo zein literaturan hori esaten du. Behin 40 minututik angora, pentsatu egingo dugu bibilar. Eta agian, nik egunero mugitu behar baldin badet zelantokira joateko. Eta ordu erdi behar baldin badet, ba agian
bertara joan ez bizitzea. Baina, 40 minutu baino gutxiago eta baldin badago, ez dit inporta. Eta errepidea, trenbidea, dodena lederakoa erabiliko dut eta mugitu igo naiz. Eta ni jarraituko dut bizitzen nagoen tokitan. Beraz, hori bermatu behar daukagu. Laneko bidaiak, negozioa direla, aisia direla, dena delakoa, gutxi gora bera Euskadi osoan batetik anbestea lortu behar dut nola ala 40 minutu inguru hori lortzea. Errepidean gaudenean, atasko batean, baina txarrean jartzen gara. Isurketa handiak gaude, noskian geldirikan gaudelako. Baina eske gure denborak dirua bali du. Denbora hori ez gaude lanean, edo ez gaude familiaekin, o ez gaude ez dakit zein zaintzen, edo o nire aisiak ere denbora, aisialdiak ere, bueno, balio du diru bat. Eta guzti hori kontutan izan behar. Horkotan kontutan izaten du bakarrikan, ez eske, zer, patu behar, peajea patu behar, ja baina eske, denborak ere balio du. Eta isurtzen duten gaz guztiak ere balio du. Beraz, guzti hori, denboraren efektu hori kontutan izan zazuek. Eta honek hartuko lituzke, ba, ez dakit, 10 minutun gutxi gora bera, ba, jende asko, Zatuzu Bargara behasain, bueno, hartuko lituzke herri guzti horiek. Besteak izango lege dituzke Donostia Astigarra da eta Irunen beste bat. Kontutan izanikan hauek hartzen dutela ez bakarrikan herria bera baizik eta ingurune osoa. Eta hor, estazioa dagoen lekuan beti esperientziak esan du Europa osoan eta ez Europan bakarrikan, abiadura handiko trena jarri dantokian, estazioaren inguruan sortzen dela, bueno, ekonomia aldetikan aurrera bat. Zergatikan? Bueno, alde batetikan, ba, norbaitek bere enpresa edo bere zerbitzuetako enpresa ez bai agian produkziokoa, baina, ez dakit, bankuak, ingenieritza, konsultoriak, horrelako enpresa mota oso erraza da abiadura handiko tren baten, o tren geltoki baten inguruan kokatzea. Zer jende oso horrez iristen da lanera, eta oso horrez mugitzen da nukleo batetik antestea. Eta aldi berean oso horrexa da baita ere, hor, aktibitate komertzial izugarria sortzea.